Hemen elkartu gara Mikel Zabalza bergogoratzeko eta berarentzako eta beren modura tortura zein estatuarengatik eratorritako beste indarkeria mota jasan dutenetako aitortza, justizia eta erreparazioa exigitzeko asmoz. Egun hauetan, Nafarroako torturakoen sarearen ahotsetik ere zenbait datu ezagutu ditugu. Dagoeneko, 841 pertsona torturatu eta 1040 tortura kasu identifikatu dituzte eta oraindik ere lan horretan dabiltza. Zabalza Garate familiak duela 37 urte bizi behar izan zuena deskribatzea ia ezinezkoa da, antzeko egoera bizi izan ez baduzu. Zure senide desagertuan ondagoen jakiteko ezintasunaren aurrean irekitzen den zulo beltzak berreskuratu ahal izateko itxaropenak irensten ditu. Bortxazko desagertze bat amaitzen da pertsona bizirik edo gure lurraldean ezagutu ditugun kasu gehiagotan bezala hilik aurkitzen denean. Eta desagertua jarraitzen badu, gizateriaren aurkako delitu jarraitua egiten ari da, bai pertsona beraren aurka, bai haren senideen eta agertukoen aurka. Estatuak giza eskubideak urratu digun pertsonei oinarrizko beste eskubide bat ukatzen digu. Gertatutakoaz egia jakiteko dugun eskubidea. Estatukoak ardura jokatu behar du. Ekintza edo jarduera propioetan izan dituen konplizitateak onartzea. Jarrai dezagun Mikel Naparra eta besteen argia bizirik mantentzen. Egia, justizia eta erreparazioaren bidean, atxeden ikez. Gora, Mikel! Gora!